erretreten erreformari buruzko erreferenduma ukatu du Frantziako konstituzionalak. Argudiatu duenez, legea ez da politika ekonomikoari buruzko erreforma bat, eta erreferendum eskaera egin ziotenean, apirilaren 13an, erretiroaren adin ofiziala 62 urtekoa zela azaldu du. Izan ere, apirilaren 15ean izenpetu zen legea. Mobilizazioek indartuta protestari eutsiko diote sindikatuek. Kaixo, eguerdion, pentsio reformari buruzko referenduma atzera bota du Frantziako konstituzionalak. Bigarren aldiz, erakunde horretako 9 kideek atzera bota dute erretiro adina 62 urtetik 64 urtera atzeratzeari buruzko ekinaldi partekatutako erreferenduma. Ezkerreko 253 senatarik eta diputatuk egin zuten eskaera. Konstituzionalak 2 argudio eman ditu proposamena atzera botatzeko. Lehenik, esan du, erretetaren adina atzeratzen duen legea ez dela nazioaren politika ekonomikoari dagokion erreforma bat. Eta bestetik, gogorarazi du erreferendum eskaera egin ziotenean, apirilaren 13an artean legeak esaten zuela erretiroaren adin ofiziala 62 urtekoa zela. Emmanuel Macron presidenteak ez baitzuen legea apirilaren 15era arte izenpetu. Mobilizazioek indartuta protestari eutsiko diotela iragarri dute sindikatuek. Eta 5 urte igaro dira dagoeneko ETAk bere desegitearen berri eman zuenetik. Hori gogoratzeko, Iñigo Urkullu lehendakariak eragindako minaren aitortza eskatu dio ETAri. Gure etorkizuna da bizitakoak ondo ikastea, bakean eta bizikidetzan oinarritutako etorkizuna eraiki nahi dugulako. Horregatik, ezinbestekoa da eragindakoa eta eragindako min bidegabe guztien aitortzea. Hori izango litzateke gu gaur bezalako egun honetan egun bateko ezinbesteko ekarpena. Ana Urtsuegiaren militantzia etengo duela iragarri du PSEek. Urtsuegiak Lasarte Oriako alkate ohiak funts publikoak bidegabe erabili izana aitortu du. Baina ez dute espetxeratuko, ez baita frogatu delitu horren bidez aberastu zenik. Gipuzkoako PSEko idazkari nagusiak, Jose Ignacio Asensiok naiz irratian azaldu ditu Urtsuegiarekin hartuko dituzten neurriak. Dakizuen bezala epaia ez da oraindik egin. Badakizue aitorpena oraintxe egin duela, eta guk alderdi bezala beti gure militante guztiekin egiten dugun bezala, eta noski, responsabilitatea egin duten jendearekin kode etikoa betetzea eskatzen dugu, eta kasu honetan hori egin dugu. Alde hortatik, zuk esan duzu, Ana Urtsuegi aspaldin utzi zuen politika, 71 urte ditu, eta hemen zigorra ezarriko zaio, eta guk onartu beharko dugune gai bada, eta hori da esan beharrekoa, bera politikan ez dago aspalditik. Usansolo 2027 urtera arte gobernatuko duen batzorde kudeatzailea eratuko dute gaur bertan. Horrela batzordeak Usansolo Bizkaiko 113. herri gisa gobernatuko du. Txapelena baserrian eratuko dute batzordea arratsaldeko 7etan. Iragarri dutenez, 11 kidetatik 8 Usansolo herria plataformakoak dira eta beste 3 EAJkoak. Udal hauteskundeetan Galdakaoko udaleko ordezkariak aukeratu beharko dituzte Usansolatarrek. Behin batzordea eratuta, erakundeak 30 egun izango ditu, tokian tokiko erakunden erregistroan izena ematea eskatzeko. Getxo foto nazioarteko irudi jaialdiak 22 artistaren lanak erakutsiko ditu, ekainaren 1etik 25era. Etena lelopean ospatuko da jaialdiaren 17. edizioa. Maria PTQK komisarioak egin ditu zuzendari artistikoaren lanak, eta guztira 24 erakusketa prestatu dituzte horietako gehienak kalean. Jaialdia udalerriko hainbat txokotan banatuta egongo da. Honen helburua, ziztu bizian doan mundu honetan geldialdi bat egiteko garaia islatzea da. Maider Jimenez, Miguel Lehatxe eta Susana Blasco euskal artistak ere egongo dira bertan. Eguneko titularrak aipatuta, heldu diezaiogun eguneko gai nagusiari. Pentsio reformari buruzko referenduma atzera bota du Frantziako konstituzionalak. Argudiatu duenez, legea ez da politika ekonomikoari buruzko erreforma bat, eta referendum eskaera egin ziotenean, apirilaren 13an erretiroaren adin ofiziala 62 urtekoa zela azaldu du.
Izan ere, apirilaren 15ean izenpetu zen legea. Mobilizazioek indartuta protestari eutsiko diote sindikatuek. Etak bere behin betiko amaiera iragarri zuen duela 5 urte. Erakundeak nazioarteko bitartekariei eman zien bere erabakiaren berri Genevan, Henri Dunant zentroan. Agiri baten bidez, ia 60 urteko ibilbideari amaiera jarri zioten horrela. Etak, nazioaskapenerako erakunde sozialista iraultzaileak, bere ibilbidearen bukaeraren berri eman nahi dio Euskal Herriari. Euskal Herriaren eta estatuen arteko gatazkan, etak ziklo bat itxi nahi du. Violentzia politikoaren erabilerak ezaugarritu duen aroa, hain zuzen ere. Halere, estatuek tematuta segitzen dute gure herria aurreko ziklo horretan kateaturik mantentzeko. Konfrontazio politiko soilan duten ahultasunaz jakitun eta gatazkari bere osotasunean konponbidea emateak ekarriko lukeen egoeraren beldur. Eta herritik sortu zen eta orain herrian urtuko da. Gora Euskal Herria eskatuta. Gora Euskal Herria sozialista. Jotake, independentzia eta sozialismoa lortu arte. Etari lotuta Asier Ezeiza euskal preso ohia berriz espetxeratzeko agindu dute. Auzitegi Nazionalak ezarri zion 19 urteko espetxe zigorra bete dezan. Iragarri dutenez, Ezeiza gaur sartu daiteke kartzelan. Presoa 2020ko maiatzean geratu zen aske 12 urteko beste zigor bat beteta. Erabakiaren aurka mobilizatzeko deia egin dute Hernanin arratsaldeko 7etan Gudarien enparantzan. Maite genituen gauzengatik, erori ginen preso, baina gure maitasuna oraindik ez dago preso. Gaur eratuko dute Bizkaiko 113. herri gisa Usalsoloko udala gobernatuko duen batzorde kudeatzailea. Bizkaiko Foru Aldundiak duela astebete izendatu zuen eta amets egiten. Gaur izango gara ez bakarrik herria, herria bagara. Gaur izango gara udal herri bat eta eukingo dugu gestora bat. Hori da historiko egun bat guretzat. Eta ekonomia lorrean, lan gatazka batzuen korapiloa askatzen doa mitartean, edo bidean behintzat beste batzuena aldiz tinkotzen doa. Bizkaiko Zahar Etxeena kasu. Hori bai, bertan bera utzi duten Nafarroan kopako finalerako ditutako autobusen greba eta gaur gainera epaileek eta fiskalek Justizia Ministerioarekin bilera dute. Eta adostasuna lortuz gero, maiatzaren 16tik aurrera ditutako greba mugagabea bertan bera gera daiteke.
Bestalde Gipuzkoako metalgintzan akordioa gero eta gertuago dago, baina zaintza sektorean egoera bestelakoa da, eta greba gehiago iragarri dituzte sindikatuek. Lan gatazketan Hego Euskal Herriko Justizia Administrazioan greba eguna dute. Bilbon eta Iruñan protesta egin dute. Euren eskakizun nagusia soldatak igotzea da eta adostasuna lortu ezean maiatzaren 16tik greba mugagabea egiteko asmoa dute. Ikusteke dago beraz, batzarrean akordiorik lortzen duten. Hori bai, bertan bera utzi dute, Nafarroan kopako finalerako deitutako autobusen greba. Izan ere, Nafarroako errepide bidezko garraio eta logistika enpresaburuen elkarteak eta UGT, Komisiones Obreras, ELA eta LAB sindikatuek aurre akordioa lortu dute sektoreko lan hitzarmenaren negoziazioa desblokeatzeko eta langileek berritzi dute patronalak eta sindikatuek lortutako aurre akordioa. Garraiotik zaintza zerbitzura, ELAk beste greba deialdi bat egin du Bizkaiko residentzietan. Halaber, Labek eta Komisiones Obrerasek ere greba ditu dute norkera aldetik. Maiatzaren 15tik 20ra, biak barne deitu ditu lanuzteak Labek, eta maiatzaren 22tik 24ra eta ekainaren 12tik 16ra Komisiones Obrerasek. Eta zaintza zerbitzuan ere, aniztasun funtzionalen sektoreko Gaude, Gorabide, Madres Mercedarias eta Azpaze enpresetako batzordeek bi greba egun deitu dituzte hitzarmenen blokeoa salatzeko. Maiatzaren 8an eta 9an, euren lan hitzarmenak eguneratzeko negoziazioen desblokeoa eskatzeko lanuzte egingo dute, baita egoeraren erantzule den Bizkaiko Foru Aldundia seinalatzeko ere. Eta metalgintzan, akordioa gero eta gertuago dago Gipuzkoan. 7. bileran aldegi patronalak zehaztu du apirilaren 19 egindako proposamena. Sindikatu guztiek aurrea pausotzat jo dute eskaintza eta bereziki ELAk. Sektoreko gehiengoa ordezkatzen duelak eta bere militantziarekin aztertu ondoren erantzungo duela dirazi du. Bien bitartean, LAB eta Komisiones Obreras sindikatuentzat urratsa eskasa da. LABek adirazi duenez, positiboa izan arren, akordioa urrun dago oraindik. Kritikoago mintzatu da Komisiones Obreras eta ausardiaz jokatzeko eskatu dio adegiri. UGTek berriz azaldu du patronalaren proposamenak bere larrikapen ia guztiak betetzen dituela. Gasteizko udalak euskara sustatzeko hezkuntza, kultura eta gizarte proiektuak aurkeztu ditu. Azpimarratzekoa gainera 2022-2023ko ikasturterako euskara ikasteko Gasteizko herritarrek duten laguntza deialdia. Tinkoek elkartearekin ere hitzarmen bat sinatu du zinemaren arloan euskara sustatzeko. Geu elkartearekin hitzarmen bat sinatuko du 2023-2024 aldian euskaraldiaren hurrengo edizioa antolatzeko. Energiari helduz eguzki parke bat eraikitzeko baimena eskatu du IENER energia berriztagarrien ekoizleak Senperen, Lapurdin. Senpereko Zaluaga gunean egingo lukete 3 hektareako hedadura izango luke eta arriskurik gabe hondakinak lurperatzeko instalazio ohiaren gainean eraikiko lukete. Zabortegi gainean. Ipar Euskal Herrian ere energia berriztagarrien aldeko apustua egiten ari dira. IENER energia berriztagarrien ekoizleak eguzki parke bat eraikitzeko baimena eskatu du Senpereko Zaluaga gunean dagoen zabor biltegian kokatzeko helburuarekin. Biltagarbi kudeatzen dituen lurretako baten gainean eraiki nahi dute, arriskuri gabeko hondakinak lurperatzeko instalazio ohiaren gainean. IENERreko zuzendaritza batzordea jakinarazi du sozietateak eraikitze baimena eskatu duela dagoeneko Senpereko herriko etxean, eta biltagarbik jada adierazi du proiektua begi onez ikusten duela. 3 hektare hartuko dituen proiektu herrikoia litzateke, eta urtero 2,3 gigabat ekoiztera iritsiko lirateke. 500 etxe kontsumitzen duten elektrizitatea adina ekoiztuko lukete.
Proiektu horrekin INR-en ekoizpena ahalmena 5 aldiz biderkatuko da. Senperen joango den eguzki parke hori 2024 amaieran eraikitzen hastea espero dute. Dena denez aurrera eraman duten proiektu bakarra. Urtean zehar INR-ek beste 4 eguzki parke eraikitzeko baimenak eskatuko ditu Baiona, Urruña, Maule eta Besaskanako zabor biltegitan kokatu nahi dituztenak. INR herritarren energia ekoizten duen sozietatea da eta enpresa herritarraren egitura fotovoltaiko guztiak erakundeetako espazioetan ezartzen ditu. Aipagarria da bestalde lur degradatuetan soilik garatzen dituela lurreko zentral fotovoltaikoak, hau da beste erabilerarik izan ezin duten lurretan, hala nola zabortegietan. Erabaki horrekin INR-ek ziurtatu bere proiektuak ez direla eremu naturaletan edo laborantza lurretan gauzatuko, lurre espekulazioa aktibatu gabe eta beste erabilera batzuekin hala nola etxebizitzarekin lehian sartu gabe. Hemendik 2030 urtera, Energia Euskal Herriko elektrizitate berde hornitzaileak saltzen duen energiaren 100% ekoiztu nahi du INR-ek. Alaba busek Gasteiz eta Agurain lotuko ditu. Orain arte Nafarroako gobernuak eskaini duen zerbitzua izan da, baina 2021 sinatu zuten hitzarmena Arabako Aldundiak eta Nafarroako gobernuak eta maiatzaren 4an Agurain Alaba buseko 5. linean sartu da. Bidaia kopurua 17 eta 11 artekoa izango da lanegunetan eta asteburuetan. Nerea Garzia. Arabako Foru Aldundiak Nafarroako gobernuak orain arte historikoki eskaini duen zerbitzua bere gain hartu du. Agurain eta Gasteiz arteko ibilbidea Gasteiz Dulantzi Araia linean sartuko da. Gainera, erabiltzaileek bat, barik eta mugi txartelekin ordaindu ahal izango dute. Agurain eta Gasteiz arteko ibilbidea Gasteiz Dulantzi Araia linean sartu da. 5. linean hain zuzen ere. Orain arte Nafarroako gobernuak eskaintzen zuen Agurain eta Gasteiz lotzen zuen zerbitzua. 2021ean erakundeek hitzarmena sinatu zuten Arabako Foru Aldundiak zerbitzua bere gain hartzeko. Aurrerantzean 17 eta 11 arteko bidaia kopurua eskainiko du. Noranzko bakoitzeko lanegunetan eta asteburuetan urren ez urren. Lanegunetan lehenengo bidaia Aguraindik Gasteizera goizeko 6etan izango da, eta azkena gaueko 11ak laurden gutxitan. Gasteiztik Agurainera berriz lehenengo autobusa goizeko 6:10 gutxitan izango da, eta azkena gaueko 10:30etan. Gainera erabiltzaileek bat, barik eta mugi txartelekin ordaindu ahal izango dute. Izan ere, txartel horien bidez deskontuak eskuratuko dituzte. Bestalde, abian da Euskal Ingurune digitaleko emakumeen lana aitortzen duen Gladys saria. Gehienez 40 urte duten emakumeek gardutako ibilbidea saritzea eta emakumezko erreferenten proiektzioa bultzatzea du helburu Gladys sariak. Bueltan da Gipuzkoako Euskal Ingurune digitalean lan egiten duten emakumeen eginkizuna aitortzen duen Gladys saria. 3. edizioa dagoeneko eta teknologia arloan aritzen diren emakumeen ibilbide eta proiektzioa saritu nahi da beste urte batez. Sari honen helburua ingurune digitalean lanean ari diren emakume gazte euskaldunak saritzea da. Erreferenteak sortuz eta beraien lana sustatuz. Hautagaitza aurkezteko pausoak zeintzuk diren azaldu dituzte, izan ere norberak edo erakunde batek proposatu dezake hautagaiaren izena. Azken kasu honetan, hautagaiaren merezimenduak azaldu beharko dituzte hautagaitza aurkeztean. Gainera aurtengo edizioko sari ekonomikoa iazko baino altuagoa izango da. Iaz irabazleak 3.000 euro jaso baitzituen, eta 2023ko irabazleak 4.000 euroko saria jasoko du. Horrez gain irabazlari bere jarduna azaltzen duen bideo laburra grabatuko zaio, antolatzaile gazten artean zabaltzeko. Eta hauekin adostutako eskoletan eta kaixomundua.eus lehiaketaren sari banaketan hitzaldi motibatzaileak emango ditu. Gladys sariak eremu digitalean egin dezaken ekarpena oso handia dela iritzi diote antolatzaileek, emakume informatikariek egiten duten lana ezagutzeko aukera ematen duelako eta berritzaileek eta puntakoak diren lanak erakusten direlako. Emakumeek zientzia eta teknologiari lotutako lan eta jakintza esparruetan duten presentziari buelta eman nahi diote, berdintasunean aurrera egiteko. Gladys sariaren 3. edizioko irabazle izendatzerako orduan, hainbat irizpide hartuko ditu aintzat epaimahaiak.
Gehienez 40 urte beteko duten emakumei zuzenduta dago, eta hautagaien egoera pertsonalak bere ibilbide profesionalean izandako eragina izango da kontutan. Gladisaria izena emateko epea ekainaren 20 arte egongo da zabalik, gladisaria.eus webgunean. Eta Gasteizen LGTBI fobiaren aurkako hilabetea ospatuko da. Hori dela eta maiatza osoan zehar, aniztasunaren aldeko hainbat ekitaldi egingo dira, konferentziak, tailerrak, kontzertuak, ikastaroak eta zineforumak antolatu dituzte hirian zehar. Nerea. Maiatzaren 17an LGTBI kolektiboaren aurkako indarkeriaren kontrako nazioarteko eguna izango da. Hori dela eta Gasteizko udalak hainbat ekintza eta ekimen antolatu ditu maiatzean. Besteak beste kontzertuak eta lantegiak izango dira protagonista. Getxo foto nazioarteko irudi jaialdiak bere 17. edizioa egingo du ekainaren 1-tik 25-era. Eteraren ahalmen politikoari buruzko hausnarketa plazaratuko du aurten, 22 artisten lanaren bidez. Beste urte batez, Jaso ikastolak bere musikal famatua egin du. Estraialdia bihar maiatzak 5ean izango da Barainaingo auditorioan. Aurtengo proiektuak autismoa izango du erdiogune eta gaitasuna, aniztasuna eta gizarte inklusioa jorratuko ditu. Autismoa duten 2 gazteren bidaia pertsonalean oinarrituko da. Haien terapeutak Latinoamerikara egin beharreko bidaia proposatzen die eta gazteen bizipenez gain, haien ingurukoen kezkak plazaratuko ditu musikalak. Ama 5 minutu barru, egazkina, aiama... Gezurra, 14 minutu eta 45 segundutan. 44, 43, 42... Zenta galdia... Te 4.000 galdian, goaz! Egan zebedura, jairean ta zebedura, eta egazkina zebedura, airean zebedura, airean bedura, airean krisia, izia, krisia, izia, krisia, Egia esan urten poderioz gure ikasle, irakasle zein familiei esker jaso musikala bihurtu da ikastolako hezkuntza proiektuaren adierazlerik onenean. Etxean eta etxekoengatik egoiztutako artea, auzolanean eraikitako ametsa, metodologia pedagogiko berritzaileen aplikazioaren emaitzik ikusgarriena, ikasleen autonomia eta ahalduntzea lortzeko edabe magikoa,
Eta azkenik, gure gaztetxoen euskararen erabileren eta hizkuntzaren kalitatean eragiteko formula arrakastatsua. Hemendik aurrera Gure autonomia, errutina berriak dira behar ditugunak. Mila esker benetan guztiagatik eta Nola ezen, ez du inor definitzen, ez dute bestek Bi egun besterik ez dira falta Osasunak Sevillan jokatuko duen kopako finalerako. Arrisko handiko izendatu duen partido erraldoian Real Madrid eta Osasuna aurrez aurre arituko dira. Nafarroatik 20.000 lagun hurbilduko dira Sevillara, baina beste milaka eta milaka lagunek partidua hirian eta Nafarroako herrietan jarri dituzten pantalla erraldoietan ikusiko dute. Atzera kontaketa, urduritasuna, emozioa eta batez ere ilusioa dira gorritxoek azken egunetan dituzten bizipenak. Zaletu gehienek elastikoa eta bufanda prest dute Sevillarako zakuan sartuko dituzten puxken artean. Baina bufandarekin batera eguzkitarako krema, kasketa eta eguzki betaurrekoak izanen dira zaletuen outfita osatuko duten komplementuak. Izan ere, Andaluzian ohikoa den berozapa iragarri dute. Osasun zaleek trenean, autobusean edota autoetan eginen dituzte kasik 1000 kilometro. Inoiz atzenduko ez duten asteburua bizitzeko. Baten batek dio, Kartujatik gertu izanen den Osasunako fanzoneak uztailaren 6 emanen duela. Arrisku handikoa izendatu duten Real Madrilen aurkako norgehiagoka gaueko 10etan izanen da. Hala ere, 8etarako ateak irekiko dituzte eta partidua hasi aitzin show musikatu batez profitatu ahal izanen dute zale pribilegiatuek. Ozuna Puerto Ricotarra emanaldiaren kartelburu izanen da. Marta Sánchez, Brian Cross, Soraya Arnelas eta Romy Lourekin partekatuko du agertokia. Sevillara heldu ez diren zaletuek hiriburu eta herrietan paratuko dituzten pantailetan partidua ikusteko aukera izanen dute. Irabazi edo galdu, Osasunak historia egin du eta hori ospatzekoa da. Deportibo Alavesek 2 sarrera 5 eurotan erosteko aukera eskaini die abonatuei hurrengo partidurako. Ostiral honetan Mendizorrotza zalez beteko da Alaves Granada partiduan. Ekimen honen xede nagusia Mendizorrotza betetzea da. Sarrerak jada agortuta daude. Eta eguneko elkarrizketari tartea zabalduko diogu orain. Gaurkoan, Naiara Goia Arantzazu Labeko zuzendariarekin mintzatu gara.
Bada 12:30 iritsi direla heldu zaigu eguneko elkarrizketa nagusiari heltzeko unea, eta horretarako hemen daukagu gurekin Naiara Goia Arantzazu Labeko zuzendari nagusia. Ondo etorri gurera. Kaixo, eguerdion. Eguerdion, eta tira, hasteko demokraziari buruzko ulermenak gurean txostena bera, ikerketa bera aurkeztu zenuten orain gutxi, hor badira, azpimarratzekoak badiren hainbat datu interesgarriak oso 2173 herritarren ahotsa eta pertzepzioak ez jaso dituzue, zer da nabarmenduko zenuketen lehenbiziko puntua? Nik aipatu lehenik eta behin ikerketa proiektu hau 3 unibertsitateekin lankidetzan egin dugula, Euskal Herriko Unibertsitatearekin, Mondragon Unibertsitatearekin eta Deustuko Unibertsitatearekin, da zuzen ere, demokraziari buruzko pertzepzioak edo ulermenak gurean jasotzea helburu izan duena, beraz ikerketa eredua bera ere, kolaborazioan izan da berezia. Eta nik lehen lerroburu edo lehen emaitza bezala esango nuke demokraziak jaso duen babes zabala, 10 Euskal Herritarretatik 9 esan duelako erregimen gustokoena edo lehen etxi duena demokrazia dela. Hortaz, hori hasierako lerroburua. Aipatu baita lehen emaitzak direla, oraindik aztertu gabeak, analisia egin gabeak, eta lehen irakurketa bada orain zabaldu duguna. Bai, ez zintza bain desgarria, justu egia da gurean, ez, hauteskundeak gertu ditugula, halako datuak, eta ez, pertzepzio horien jakitun izateak beti, ez, garrantzia baduela, eta aipatu duzun horrez gain, azpi lerroburu horietan sartuta zer da mahai gainean jartzekoa? Ideia esanguratsuak edo kontuan hartzekoak behintzat jaso ditugu lehen irakurketa horretan esan bezala, eta horietako bat lehenengo eta behin demokraziaren babes zabala da. Gero bestalde funtzionamenduaren inguruan galdetzen denean hor pixka balorazioa jaitsi egiten da. Beste ideia esanguratsu bat izan daitekena lehen irakurketa horretan da, 3 herritarretatik 2 uste duela sistema politikoan eragiteko herritar arruntak ez daukala aukerarik, nolabait islatzen da, ez, zatiketa hori herritar arrunta eta sistema politikoaren artean. Badira baita ere nabarmentzekoak diren beste ideia batzuk parte hartze ereduari dagokionean, adibidez boto bidezko ordezkaritza lehenesten du gehiengoak, baina bada eren bat esaten duena, egun ordezkaritza sistema gainditzen duten beste eredu batzuk ere lekua izan dezaketela. Beste ideia batzuk demokraziarekin balioan jartzen dituztenak, dira adibidez askatasunak eta eskubideak izatea, justizia berdintasuna, eta ez dia hainbeste balio ematen adibidez alderdi politikoei, edo hauteskundei, edo alternantzia sistemei. Eta beste ideia bat, hasiera batean baita ere, deigarria izan daitekeena da, galdetegia osatu dutenek, gobernuetan balioak eta printzipioak izateari eman diotela garrantzia eraginkortasunaren gainetik, baloratu duten gauza bat izan da hori. Eta horrek nolabait Euskaldun dimentsio moral horren balioan jartzen du. Eta agintariei dagozkienez, printzipioak eta balioak aitortzen baldin badizki ere, baita ere prestakuntza eta eskarmentua izatea hobesten dute. Hortaz, hasierako ideia batzuk dira horiek, eta oraindik hobeto esplotatu, gurutzatu eta aldagai soziodemografikoekin landu behar direnak. Badago horrendik tiratu, eta lehen argazki hau egiten zabiltzana Naiara, halako datuak, halako erantzunak espero ziren modu orokor batean, ez naiz da oraindik ere setu egin behar diren? Nik uste ez da lehen begiratuan ez da sorpresa handirik, eta alderatzen baldin badugu Europa mendebaldeko beste eskualdeekin, badira gurean, eredugarritzat hartu daitezke lehen irakurketak, adibidez hori 10-tik 9 demokrazia babestearena, beste eskualde batzutan hori askoz baxuagoa da. Bestela, funtzionamenduari dagokionez eta nolabait kultura demokratiko sakona duten eta gurekin alderagarriak diren eskualdeekin, antzeko jarrera kritikoak ikusi ditugu demokraziarekiko, islatu da baita ere, gaur egungo demokraziaren balizko krisi horretan hitz egiten den herritarren eta sistema politikoaren arteko zatiketa hori baita ere agerian jarri da Euskal gizartean. Orduan, lehen irakurketa batean, nahiko sorpresa handirik ez, esango nuke. Eta tiraz, aipatzen zailtzaren nola badugun barneatuta ez demokrazia sistema baten barruan bagarela, eta ontzat jotzen dugu ez, gehien bat, hala ere egia da ez dela kontzeptu bat zeinetaz hitz egiten dugun ez, normalean, zergaitik aukeratu duzu ez, demokraziaz galdetzea? Demokrazia Arantzazulaben egitekoarekin oinarrizko lotura duen esparrua da. Beste alde batetik egun, pilpilean dagoen gaia da, demokraziaren krisia, herritarren desafekzioa,
atxekabe politikoa, alako gaiak pilpilean daude, batez ere mendebaldeko herrialdietan, eta orduan bada hainbat ikerketa eta hainbat lan egiten ari dira, bai hemen gurean eta baitaren nazioartean ere nolabait kezka horri argia bilatu nahian, eta bazen gurean hainbeste landu ez den galdera bat, eta hain zuzen ere hau, zeintzuk diren ulermenak, edo Euskal Herritarren pertzepzioak demokrazia sistema bezala horren inguruan, eta hori nahi izan dugu mai gaineratu, eta ikerketa hori abiatu nahi izan dugu, eta baita ere diodan bezala Arantzazulaben egitekoarekin lotura zuzena duelako, nolabait guk lankidetzazko gobernantza sakondu nahi dugu, eta bai abiapuntuko hipotesia da, edo lankidetzazko gobernantza planteatzen da nolabait demokraziaren krisi honi, alternatiba bat edo soluzioa bilatzeko irtenbide gisa. Eta horregatik oso oinarrizko gaia da gurean. Eta lan horretan aurrera egiteko bintzat tresna abiapuntu bezala hor badugu, herritarren ahotsa. Eta zentzu hortan aipatu zuez nola oraindik ere setu egin behar da informazio guztia, bala ere zer da hortik atera nahi duzuna edo zer pausu falta dira egiteko? Horren esan bezala, orain lehen galdetegi honen emaitzak gizarteratu ditugu, eta jarraian modu ezberdinetan jarraituko dugu lanketa egiten. 3 unibertsitateek datu horien esplotazioan edo ikerketa analitikoan jarraituko dute, datua gurutzatu, segmentatu, ondo zatikatu eta hobeto ulertzeko, horien esanahia, eta nik uste dut hortik aterako direla oraindik ere emaitza esanguratsuagoak, hori datozen hilabetetan egingo da, eta aldi berean paraleloan baita ere mintegi ziklo bat edo mintegi sorta bat abiatuko dugu, hemen atera diren lehen emaitza hoben inguruan, pixkat eztabaida sustatzeko, ez bakarrik unibertsitateekin edo ikerlariekin, baizik eta baita ere, edonorekin, gaian interesa duen edonorekin, eta pixkat hori debate hori sustatzeko, eta ezagutza hori zabaltzeko. Interesgarria bada, eta gainera hainbat kontu baituzue esku artean, beste alor batera edo pasako gara, izan ere orain gutxi ere nazio txikien aliantza itudako topaguneekin, ibili zarete esku artean ezagutzen ez duena entzat, edo zentratu ezen entzat, konta guzu agian zuko beto ez, hasteko zer den? Guk horrela deitu diogu nazio txikietan berrikuntza ekosistemak sustatzeko aliantza, eta pasaden astean izan genituen Arantzazulaben egoitzan nazioartetik torri diren berrikuntza profesionalak, berrikuntza liderrak, lanola Estonia, Finlandia, Eskozia, Irlanda, Kanada, Frantzia, hainbat herrialdetatik etorri diren adituak eta profesionalak, eta nazio txikien definizio bat ez balima daukagu ere, bilatzen duguna da Euskal Herriarentzat bai tamainan, eskalan, aldagai soziokulturaletan, ekonomikoetan alderagarriak diren beste eskualde eta erregioak batzea, eta nolabait berrikuntza ekosistemetan, gobernantzaren berrikuntzan, esperientzia aurreratua garatzen ari diren eragileak batzea. Eta hori zergatik esaten dugu erregio txiki horietan zergatik jartzen dugu fokoa. Uste dugulako, inork ez du ukatzen, erronka globalak ditugu momentu honetan mahai gainean, krisi klimatikoaz ari gara erronka demografikoaz, desberdintasun sozialez, hainbat ditugu, horiek globala balima dira ere, ikusten dena da, edo abiapuntuak hipotesia da, nazio txikiagoek edo eskualde txikiagoek badaukagula malgutasuna, arintasuna, erantzun propioak, gure kontestu tokikoari, lotuak emateko, eta baita ere badaukagula malgutasun hori edo eraginkortasuna erantzun jasangarriagoak emateko, gobernuekin daukagun loturagatik, nazio handiagoek agian, dituzten oztopo administratiboak edo egiturazko horiek, ez ditugulako, eta uste dugulako hemen, horrelako lekuetan garatu ditazkegula esperimentaziorako espazioak, zeinetan sare hauek, berrikuntza nola txertatu erronka hauei modu jasangarrian, eta tokiko kontestuari lotuta edo tokiko balioi lotuta erantzun propioa emateko. Orduan, identifikatu ditugu, benetan jende interesgarria, praktika aurreratuak egiten ari dena da bilela aipatu dituan herrialdeetan eta beste batzuetan, eta hori egin nahi izan dugu. Azken hilabete askotako lana da, elkarrekin ibili gara online mundu hortan, ikasketa partekatzen, elkar ezagutzen, eta lehen topaketa bat egin genuen Arantzazun lehen astean. Eta hori da nolabait sare hori egin indarrak batzeko, ikasketak jasotzeko, eta erronka global hauei tokitik, erantzunak emateko sare eta praktika berritzaileak sustatzea da helburua. Izan ere ikasteko bada ere, eta egindakoak elkar banatzeko nazioartera behiratzea bada oso garrantzitsua dela ere tokitik abiatzeak ere badu pisua, zergaitik tokitik abiatu?
Azkenean, erronka horiek guztiontzat globalak balima dira ere, iruditzen zaigulako erantzunak propioak izan behar direla, ez? Norbera beretik eman behar duela bere erantzuna, eta gainera horretan dimentsio soziala, kulturalak izan dezaken eragina, ez? Garrantzitsua dela, ez? Eta hortaz hori aintzat hartu behar da, zalantzari gabe, eta beste alde batetik baita aipatu dudan, hauek eskatzen dute arintasun bat, eskatzen dute orengo soluzioek eskatzen dute, ez? Gauza berriak esperimentatzeko, ez? Aukera, malgutasun hori izatea, eta nik uste dut gure tamaina egokia izan daitekela, ez delako oso txikia, ze normalean oso lokalak diren edo tokikoak diren esperientziak gero eskalatzeko zailtasunak dituzte, baina gu badaukagu tamaina bat egokia, ez? Nolabait erronka hauei, ez? Berrikuntzatik, perspektibatik, ez? Erantzun propio horiek emateko. Aipatu duzu nola barru horretan, ez, hainbat alor aurkitzen diren, hala ere lehenbiziko topagune horretatik, ez, zer ondorio nagusi ateratzen dituzu zuek? Ondorio nagusiak izan dira, badela, ez, nola baiteko borondate bat, elkarrekin lana egiteko, epe motzeko helburuak finkatu ditugu, adibidez, datozen hilabetetan, hilean behin sortuko dugu halako espazio bat, virtuala, internetean, ez, bakoitzak bere esperientzia eta praktika aurreratuak partekatuko dituen, erronka hauei erantzunak emateko, eta nolabait, elkar ezagutzen sakontzen jarraitzeko. Lehen pilotu batzuk edo lehen proiektu batzuk baita ere identifikatu ditugu, elkarlanean egiteko, eskualde edo erregio ezberdinen artean, nola berrikuntza ekosistemak sostengatzeko finantzazio mekanismo eredu berrien inguruan arakatu nahi dugu, eta horiekin esperimentatu nahi dugu, baita ere trantsizio ezberdinei sozioekologikoari erantzuna emateko erregulazioaren esparru horretan baita ere asko dago egiteko, eta benetan praktika aurreratuak aurkitzen dira, ez? Hainbat munduko hainbat lekutan, orduan horiek gurera ekarri nahi ditugu, eta horiekin esperimentatu nahi dugu, orduan hasiko gara pixkanaka elkarrekin proiektuak egiten, berrikuntza profesional ezberdinekin, gobernu aurreratu ezberdinekin, eta horiek guztiak sostengatzeko, ez? Eta inpaktua handitzeko edo biderkatzeko finantzazio iturrien esplorazio egingo dugu, ez? Eragile batzuk hartu dute bere gain ardura hori, azkenean dirua behar da eta finantzazioa behar da, egitasmoak gauzatu ahal izateko, eta badira, zeintzuk dira, ez? Diru iturri eta finantzazio iturri lor ditzazkegu, elkarrekin proiektua begaratu ahal izateko. Bai, ez, garapena izan ere ez, badauka oraindik ere honek, adi jarraituko dugu, eta Arantzazula betaz hitz egiten gabiltza, ez tarteka aipatu dituzu zein helbururi erantzuteko, edo zertan ari den lanean, hala ere ez, horretan sakonduta nahiara konta iguzu, ez, zer da edo zergaitik sortzen den Arantzazulab? Arantzazulab gizarte berrikuntza laborategi bada, baina gure fokoa gobernantzaren berrikuntza da, edo lankidetzazko gobernantzan sakontzea eta berau edatzea da gure laborategi bezala dugun helburu nagusia. Ez zer da hori, ez? Azkenan batzutan hitz potoloak erabiltzen ditugu, jakina da, erronka handiak ditugula mahai gainean, hori ez du inork ukatzen ez, baina nola eman behar diegu erantzuna erronka horiei, ez da? Eta hor, abiapuntuko hipotesia da, alde batetik erakundeek, ez? Banakako erantzunak ezin ditugula hemen, gobernuek eta erakundeek aitortu dute, ez? Azkenean beraien ezintasuna, ez? Dituzten egungo egiturekin beraiek bakarrik erronka hauei erantzuna emateko. Beste alde batetik, bada lehen demokraziaren gaiari lotuta aipatu dugun, nola aiteko geroz eta desafekzio edo arrakala handiagoa gizartea orokorrean herritarrak eta erakundeen artean, ez? Eta hortaz, nolabait erronka horri aurre egiteko, ez? Hipotesia da, erakunde, gizarte zibila edo herritarren arteko sareak, gizarte eragileen arteko sareak indartuta bakarrik aurre egin ahalko diegula, aurrean ditugun gizarte erronka, ez? Eta orduan, nola egin horrek, hortan zentratzen gara gu, nola berpentsatu behar ditugu harreman ereduak erakunde eta gizartearen artean, zeintzu dira beharrezko ditugun egiturak, zeintzu dira beharrezko ditugun gaitasun berriak edo lidergo mota berriak, nola sostengatzen dira praktika hauek edo ze finantzazio mekanismo berri behar ditugu, horrelako paradigma berri guzti hauei ez erantzuna emateko hortaz, hori da gure fokoa, guk uste dugu horretarako sareak indartu behar direla, topagune berriak behar ditugula, sensibilitate ezberdinak batzeko, baterako sorkuntza hori edo elkarrekintza hori sustatzeko, eta horretarako behar ditugu metodoak, tresna berriak, galdera berriei erantzun berriak, eta hortan zentratzen gara, ez? Nolabait, zer den gizarte erronka hauei erantzuna emateko behar ditugun harreman eredu berriak,
gobernantza eredu berriak, eta horiek nola lurreratzen diren, nola artikulatzen dira eragile ezberdinen artean, eta horrek ezinbestean berrikuntza eskatzen du. Bai, ez aipatu zu gainera horre arrakala ez, erakunde handien eta agian ez, herritarren artekoa, Arantzazu Labek berez ez, ibilbide oso luzea ez dauka, hala ere agian bai ez, momentu klabe batean hasten dela jokoan, edo sartzen dela joko honetan, eta analisia oso luzea izango da ez, herritarren eta atxikimendu falta horrena. Hala ere ez, zein panorama ez, zein panorama zegoen gurean, ez zuek lanean hasi zinetenean? Nik uste diagnosia hori zen, ez? Nolabait halako zatiketa bat, herritarrak eta erakundeen artean, bazen baita ere, eragile asko daude eta egitasmo asko daude garrantzitsuak beharrezkoak gertatzen ari direnak gurean, ez? Baina, nolabait bazen behar bat, ez? Elkarrekintzarako espazioiek bilatzearena, lankidetza kultura sustatzearena, gaitasun berriak txertatzearena, hori ez da aldatu, 3 urtetan, guk 3 urte bakarrik daramatzagu, eta baina, nik uste dut, 3 urtetan, bai, oinarri bat, ez, ezarri dugula, oinarri sendoa kontsolidatu dugu, praktika gure lan eredua, pixkat berrikuntza eta praktika eraldatzailea sustatzea da, metodo berriak, egiteko modu berriak txertatzea, bai erakundeetan, bai elkarlana sustatzea eragile ezberdinen artean, hortan dihar dugu, ez? Eta orduan, gure 3 urtetan, ez? 3 urtetan lortu dugu nolabait babesa gure herriko erakunde nagusiena, 13 erakunde gako daude gure gobernantza egituran, beraien babesa edo laborategia sustatzen dutenak eta babesten dutenak, horrek ematen dio zilegitasuna laborategiari. Nik uste abiatu ditugun praktikek eta sustatu ditugun elkarlanek baita ere, sinesgarritasuna eman diotela, hasierako sinesgarritasun hori, eta orain dagokigula, egitasmoia kontsolidatzea, baita ere pixkat praktika ausartago batzuk bultzatzea, eta horrekin geratzen naiz, ez? Azkenean laborategi bat zerotik hastea, edo baitu bere erronkak, baitu bere zailtasunak, pandemia betean abiatu ginen gainera, baina, geldituko nintzateke alde positibo horiekin, ez? Nolabait landu ditugun harremanekin, eraikitzen ari garen sareekin, abiatu ditugun proiektuekin, eta, nolabaiteko gobernuen eta erakundeen eta gizartearen arteko harreman eredu hori eraldatzeko gure alea ematen ari gareneko aitortzarekin, horrekin. Bai, ez, gainera tira ez daipatu zu, 3 urte 2020an osatu zen, eta, momentu hartatik zu izendatu zintuzten zuzendari nagusi, ja, agian ez da pertsonagoa den galdera ez, baina nola izara bizitzen zu ez, prozesu guzti hau? Oso modu intentsoan, ez? Eta azkenean da hori zerotik gauza bati forma emateak, abiatzeak, ez? Zailtasunak baditu ere ederra da, ez? Eta nik uste oso 3 urte onak, benetan onak izan dira, eta aipatu dudana, ez? Nik uste saiatu gara gure alea ematen, ez? Bai erakundeekin lankidetzan, gizarte eragile ezberdinen arteko harreman horiek sustatzen, nazioartean egin dugu esfortzu handia baita ere, nazioarteko praktika horiek baita edo metodoak edo ikasketa horiek gurera ekartzeko, gurera egokitzeko, baina baita ere gure herria nazioarteko sare horietan posizionatzeko, hortaz. Oso esperientzia positiboa izan da, ez? Eta hasi baino ez gara egin, eta indarrez eta motivazioz, ez? Jarraitzeko aurrera. Bai, ez, horbestak bestez, aipatu zu tarteka, baina, foku nagusi bat, bai, gobernantza ereduen eraldaketan baduzue jarria, ez, eta berrikuntza zaritu zara asko ere, baina berrikuntza gaur egun, ez, geroz eta azkarrago doana, ez, nola elkarlotzen dira bi kontzeptu hauek? Nik uste dut, berrikuntza egun ditugun erronkak eskatzen dutela, ez, egiteko modu berriak, eskatzen dute, pentsatzeko modu berriak, balio berriak mailaren gainean jartzea, ez, eta, berrikuntzaren ikuspegitik hori da, ez, harreman eredu eraldatu nahi balima dugu, gauza berriak testatzeko ausardia izan behar dugu, haiekin lan egitekoa, normaldean hain eroso sentitzen ez garen espazio horretan nabigatzen jakin behar dugu, ez da, eta nik uste dut, denok aitortzen dugula, topagune berriak behar direla, ezagutza berria behar dugula, dagoenaren gainean eraikia, ez da zerotik hasten, noski, ez gauza asko gertatzen ari dira hemen.
Baina, bueno, hori da berrikuntzatik ez egiten den ekarpena, ez? Nola behar ditugu etorkizuneko erakunde berriak irudikatu, behar ditugu gaitasun berriak baita ere gainartu, ez? Aurrean ditugun erronka hauei aurre egiteko, eta hori da ez, berrikuntza eta edozein espazioetan txertatzeko moduan, nola ausardia hori txertatzen den, gauza zure erosotasunetik aterako zaituena, tresna berriak ekartzeko, marko berriak proposatzeko, eta horrek oso bat egiten du ez, gure egitekoarekin edo gure lan ereduarekin, guk gure lan eredua berritzailea eta eraldatzailea izatea nahi dugu, eta horretarako hausnarketa, ikerketa, esperimentazioa eta divulgazioa uztartzen ditugu, baina egiteko modu oso jakin batekin, eta da beti lankidetzak sustatuz. Uste dugu bakoitzak beretik ezin dituela soluzio guztiak izan, bakoitzak beretik modu individualen ez daukagu ezagutza guztia, orduan hor berariaz ez egiten dugu esfortza handia lankidetza horiek sustatzeko, normalean elkartopo egiten ez dutenak batzeko, kultura politiko ezberdinekin lana egiteko, lehiakide direnak gurean, gure topagunean batzeko. Eta hori lankidetza da gure egiteko moduen ezaugarri jakin bat, eta beste bat da nik uste gure egiteko guztian ekartzen ditugu, proposatzen ditugu tresna berriak, hurbilpen berriak, berrikuntza teoria berriak, marko berriak gurera ekarri, gurera egokitu eta hemen esperimentatu. Orduan, berrikuntzak berekin dakar baita ere abia da aldaketa, hori guztia, gure egunerokoan. Erne egotea aldaketa guztiari, eta guzti hau gainera ez gizarte justuagoa, kohesionatuagoa, oparagoa eta gizatiarragoa eraikitzeko bidean, erronka ez da bat ere makala, gizarte justuago hori lortzeko bidean, zein oinarritatik abiatzen gara, edo zer aukera zabaltzen dira epe labur bati begira. Formulatu duzun hori gure hasierako bizioa edo epe luzean lortu nahiko dugun aspirazioa da, ez? Eta gizarte justua edo diogunean da, finean aitortu nahi diogulako, ez? Gizarteari edo herritarrari, ez? Beraien gaitasuna baita ere etorkizuna eta agenda publiko hori elkarrekin eraikitzeko, ez da? Eta nolabait gizartea ahalduntzeko tresnak eta behar ditugu eta horiek proposatzen saiatzen gara gu, gizartea deliberazioan txertatzeko, gizartearekin hausnarketa eta elkarrekintza partekatuko espazio horiek bideratzeko, errazteko, koordinatzeko, ez da? Orduan, hori aspirazionala da, ez? Baina nik uste behar dugula izan gizarte bat, ez? Geroz eta konprometituagoa, geroz eta erantzunkidetasuna handiagoa duguna baita ere, ez? Guk herritar bezala badaukagulako ez eskubideak bakarrik, baizik eta baita ere gure konpromiso maila, ez? Eta jarri behar dugulako, ez? Azkenan denon artean elkarrekin eraikitzeko aurrean dugun etorkizuna, eta hori da, ez? Pixkatkuk bilatzen duguna. Eta bide, hordan Euskal Herritik ez zer nolako ekosistema bat edo zabaltzen zaigu ez, aipatu dituzu, esan duzu nola, irain bat eragi ez, honetan lanean, norabide horretan ez, zala ere ez, hori osasuntsu dago Euskal ekosistema ez, horretan lanean diharduena? Nik esango nuke Euskal ekosistema ere eredugarria dela, ez? Alde batetik erakundeen aldetik badira benetan estrategia aitzindariak lanean, hain zuzen ere, jakintza kolektibo hori eraikitzeko, etorkizunaren eraikuntza kolektibo hori egiteko, bai aldundiz berdinetan, eta Eusko Jaurlaritzan bertan, eta toki mailan ere bai, gizarte eragile asko dabiltza jardun horretan baita ere, orduan nik uste dut Euskal gizartea beti izan dela konprometitua, ez? Eta hor, ditugula aldagai batzuk, ez? Oso tradizioz gureak direnak, guk beti aurkitu dugu Euskal gizartean komunitatearekiko konpromiso maila bat, ditugu erantzukidetasun bat, eta ardura bat, eta jakin izan dugu, garaiz-zaietan, berrasmatzen, egokitzen, indarraldi handiak izan ditugu, eta orain nik uste dut hor ditugun balio, hala ere gizarte bezala, seguraski gizarte globalek dituzten erronka berak ditugu, geroz eta gizartea individualistagoa da, eta lehen aipatu ditugun beste erronka ezberdinak, erakundeen ezintasuna baita ere, eta orduan, hor guztian eraldaketa eman behar da, baina nik uste baliatu behar direla, ez? Guk berezko ditugun balio horiek, berezkoak daukagun ekosistema eta sare hori aberatsa, aurrean ditugun egungo eraldaketa hauei ere baita ere gure erantzun hori emateko. Aipatu dituzun guzti hauek kontuan hartu da bukatze aldera, modagatik, aipatu dugu ez, jarri dugu begibista edo ez Euskal ekosistema honetan ez, eta etorkizunetik ez, bertoko etorkizunetik ez zer espero dezakegu. Nik uste dut etorkizuna denon artean eraiki behar dugula, hori da lehena.
eta horretarako, badira estrategiak, badira egitasmoak, badira eragileak martxan, eta ez dagoela atzera bueltarik, ez? Beraz, orain dagokigu ekitea, ari garen bezala, eta bai guk eta batez ere gure atzetik datozen hurrengo belaunaldiek etorkizun hobe bat izan dezaten. Premisa horri helduta hemen utzi behar dugu elkarrizketa, mi esker nahiara gurekin izatearren gertudi jarraituko ditugu, ez? Aipatu dituzunak eta etorriko direnak, etorriko baitira, horixe mi esker eta hurrengora arte. Eskerrik asko zai. Eta horrela iritsi gara albistigaren bukarara, besterik ez gure aldetik, horiek izan dira gaur eguerdiak gurean gaur utzi dituenak. Gogoratu guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro 11.eus atarian daudela eskuragarri. Gero arte ondo izan. Niretzat Hot Breath. Oin bertan aktibo da zen edo rock talde niretzat indartxo honetarikoa da. Ez dakit exactamente zer pasetan dan Eskandinavian, baina kriston rock kultura dau, eta da disko bat, grupo bat, generalin edo zein abesti entzuten dutela indar asko transmitiruten duzta.